Eritze, Iruñerriko atea. Ongi etorri Iruñerriko atera. Eritzera iristean, paisaia aldatu egiten da. Atzean geratzen dira iparraldeko Aranetako mendiak eta basoak. Hemendik aurrera, bidea lauago eta zabalago baterantz irekitzen da, Iruñerria. Tarte honetan, natura paisaia laborantza lurrei uzten die lekua. Ale soroak dira nagusi eta urtaroekin batera aldatzen dira. Udaberrian, soroa berde biziz betetzen da. Udan, uztaren aurretik, urre eta okre tonuak agertzen dira. Nekazaritza ziklo honek inguruko bizitza markatu du mendeetan zehar. Horregatik, paisaiak irudi desberdina eskaintzen du urteko sasoi bakoitzean. Plazaolako bide berdeak, ibaiak, tunelak eta basoak zeharkatzen ditu iparraldeko zatian. Puntu honetatik, aldiz, panoramika zabal bat ikus dezakezu, non Iruñeko silueta Nafarroako erliebean integratzen den. Leku hau ezin hobea da ulertzeko nola aldatzen den paisaia bide naturalean zehar. Aranetako lasaitasunetik ingurune herritarraren gertutasunera. Erabilera arauak. Behar bezala edan eta jan. Eguzkitik babestu. Errespetatu pasatzeko lehentasuna. Lehenengo, mendi ibilia. Bigarren, zaldizkoa. Hirugarren, bizikleta. Sortzen duzun zaborra, eraman ezazu. Lotuta eraman ezazu txakurra.